Balzenekien 2025ean Francisco Francok sinatutako hainbat lege oraindik indarrean daudela, batzuk aldatu egin dira, eta beste batzuk, ez. Frankismoa ez da bakarrik historiako liburuetan bizi, baita boen ere. 1975ean Franco hil eta 1978ean Konstituzioa onartu ondoren, Espainiak diktaduraren aparatu legal osoa heredatu zuen. Beharrezko legeak bakarrik egokitu ziren, beste asko ukitu gabe edo gutxieneko aldaketekin geratu ziren. Adibidez, 1978ko sekretu ofizialen legeak indarrean jarraitzen du eta ez du desklasifikatzeko epe automatikorik. 1977ko kazetaritza lanbidearen estatutuak, konstituzioaren aurrekoa denak, lanbidea arautzen jarraitzen du. Eta 1974ko polizia kondekorazioen legeak, bere garaian Billy el Niño bezalako agenteak aitortu zituenak, bere artikuloen zati batzuk mantentzen ditu, naiz eta domina batzuk orain dela gutxi berrikusi dira. Orduan galdera da, zergaitik jarraitzen dute hor? Kontua da Espainiako sistema juridikoa ez zela zerotik hasi diktaduraren ondoren, ez da geroago ere. 70ko hamarkadaren amaieran, konstituzioarekin bat etortzeko ezinbestekoak ziren legeak, baino ez ziren erreformatu. Gainerakoak indarrean geratu ziren, asko erabilerarik gabe egon arren. Ia mende erdi geroago, frankismoak boen jarraitzen du. Ez estatuetan, ez kaleetan, legeen letra txikietan baizik. Eguneratu egin beharko genituzke, edo horrela jarraitu.